Egituran aldetik da Erdi Aroko, bueno, oso egitura tipiko, ez? Bi, bueno, plaza da zentro nagusia, eta gero ba, plazati pasatzen den beko kale, lehen errege bidea, jatorrizko errege bidea zena, jarraitzen duena kostarantza, edo gorantza, eta horren paralela bat. Horren paralela bat, ba, bueno, eraikinek egiten zirelako, normalean eraikin txikiak, bi lerroetan, eta bi etxe horiek banatzeko, ba, karka bat edo kaleska, kaleska txiki, txiki batzuk, ez kaleska horien astarna batzuk ondino geratzen dira, ez? Etxe eraikinen arteko, ba, orain Ilargi kalea dena, edo hemen Gortazar Pujana dena gaur egun, eta gero baita ere barruko Zubizarra eta zen dago, ba, Zubizarra eta Ilargi kaleen arteko karkabeak, eta bueno, hor geratzen dira hainbat, ez Arragoeta aldean ere beste hainbat karkaba geratzen dire, eta hori, bueno, horrek ematen digu apurtxo bat hiriaren egitura zein zen, ez? Eta